Ojo. Kontuz. Iepa! Epa, Kaixo? kaixo. Ze moduz? Ondo. Ostra, tope, ezta? Bai. Me cago en sos. Zure izena? Urko. Urko. Zuaitz. Urtaskotako. Bai. Urko, profesional, ezta? Bai, bai. Zesoa, zerukiton batera, o karrera batera, o... Ez. Olloi jaten ematera. Zer? Olloi jaten ematera. Hola, oioi jaten ematera? Bai, bai. Ostra, De punta en blanco. de punta en blanco. Nahi duzun erakire etorri? Lagunduko zaitut? Urko, ikusten dut, kasko gogorra daukazula, eta rodillerak ere bai? Bai. Hainbat alditan erori egin naiz, eta orduan babestuta egon behar naiz. Hainbat aldiz erori zara. Bai. Bastante. Bastante. Bueno, ez dakizune bastante. Baina hainbat ezurpuskatu egin ditu. Ze apurtu duzu ba? Bi eskumuturrak, eskafoides hau, klavikula eta kostilla bat. Guzti horiek apurtu dituzu? Bai. Eta punto? Ez, azkenengoa izan zen hortz bat puskatu nun. Hortza? Ta bai. Esan daiteke sorte txarra daukazula pizkat edo... Ez. Una flor en el culo. Behitu zen bat aldiz erori naiz, eta estoy como un titán. Vale, ordan sorte hona daukazula esan daiteke. Bai. Adibidez, 2 urterekin, herriko errotara erori nintzen, errotako uretara. Uretara? Bai. Eta? Eta egon nintzen hor hainbat minutu. Ezinen ito segituan? Ez, ze instintiboki umeak trakia izten zaie, Bai? eta orduan ez da ura biriketara sartzen, eta gelditzen zara goian, flotatzen. Bai. Eta, gero ze pasatu zen? Nire ama bota zen nire bila, eta nire ama aurdun zegoen nire arrebataz. Aurdun? Bai. Zenbat hilabete egitako? 8 hilabete. Eta saltun zuen zu salbatzera? Bai, instintiboki baita ere. Eta? Eta hemen nago. Hemen zaude? Bai. Sustua, ezta? Suston galanta, osea, niri atera zidaten de cualquier color, osea, nengoen ia hipotermiarekin eta susto handi bat nire familiarentzako. Eta nire ama hain urduri zegoenez, ba... Zer, ume eukizuen? Bai, egun berean. Zu salbatu eta egun berean? Bai, momentuko adrenalinagatik, Umea eduki. umea eukizuen. Beraz, zure amak egun beren eukizuen kriston sustua eta kriston alaitasuna. Bai, Beraz, esan daiteke, Urko, que tengo una flor en el culo. sortu umea dela Bai. Vale. Urko, oli hori jaten eman behar genien. Zen baduzkazu? Lau. Lau. Nahiko kabroiak dira, Kabroiak? Bai. Zeratik? Ze ateratxerakoan irtetzen dira baratxera. Baratzera? Bai. Eta, hori... Jo, desastre bat. Ze jaten dute baratxeko gauza guztiak. Bai, baina, hau eman da ere bai? Bai. Gozoagoa dago bestea. Gozoagoa? Bai. Eta izenik badukate? Bai, baina ezin ditugu esan. Zergatik? Ze nire arrebaren irakasleen izenak direlako. Zure arrebaren irakasleen izenak? Bai. Pizkat kabroiak direlako. Oioak? Bai. Eta irakasleak, bai. Pizka bat, Pizkat. Gaiztakeririk gabe, Ez. pizkat. Horregatik ezin ditugu esan? Bai, ze nire arrebak oraindik ez du amaitu karrera. Beraz, Txiton. txiton. Vale. Jaten emango digu? Bai. Bai? A ver. A ber, ateratzen diren. Ei. Ojo. Urko nora doaz? Baratxera, hori ezin da gertatu. Hartu behar ditugu. Etan sartu? Bai. Eskuakin? Bai. Poliki, Seguru? Bai. Txip! Vale. Lase. Ja, blokeatu egin da. Lase. Hartu. Ez da zebez gertatzen. Vale. Sartu behar ditugu. Bai. Ireki bestela atea, Hau sartu da. Azkena. Bingai. Bingai. Lase. Azkena. Azkena. Hartu. Ta sartu poliki. Honena izango da, hau barruan botatzea. Bai.
Ze olio oso polita dira, baina pixka bat. Kabroiak.